presoa! Etxea! Humanitarioa izan behar da agenda. Urte asko pasatu dira etak armagabetzea eta borroka armatua bertan bera utzi zutenetik eta ja ordua da irekitzeko agenda humanitario hori. Hurbilketaren ildoan utzi nahi diola frantses gobernuak, notizia handia. Gero delegaziotik berra firmatu guk lanean segitzen dugula eta segituko dugula presoen hauzi hori buelta emaiteko eta inoiz baino gehiago frogatzen dela indarra eman handi batek ekartzen alduela aldaketa eta hortan segitu behar dugula eta gaur ezalako manifestaldiak zenbat importantak diren, ez? Eta inoiz baino gehiago baturik azaldu behar girela gai hoien aintzinean. Bueno, deno dakizuen bezala, aste bukara honetan bisitarikan ez dugu egiten, ba, senide guztiak hemen egon gaitezen, eta batez ere gizarteak emango diguen gaur elkartasun eta berotasun hori jasotzea, ezinbestekoa degulako ba, urtean zehar egin baritugun bideia guzti horiek eta egin alizateko. Eta hori izango da ba, gaur onera etortzearen helburu edo nagusietariko bat. Eta bigarrenik, nola ez, ba, bueno, espero dezagun, manifestazio hau azkena izatea gaur egungo errebindikazio hauekin. Euskal gizartea, atzean euskal milaka eta milaka lagunak hori dute helburu, azkurzio politiko edo ideologia politikoen gainetik konponbiderako garaia dela esatera etorri dira. Konponbide horrek orain izan behar du dena den jakin bezate oztopoa konponbide horretarako oztopoa jartzen dituzten guzti horiek irten bidea aurkitu artean egiten segituko dugula euskal presoak etzean izan artean. Motxiladun haur, nerabe eta gazteok ondo baino beto dakigu gure gurasoekin egunerokotasunaiko detaile txikiak konpartitza zeinen garrantzitsua den. Utxune bat daukagu gure bihotz eta etxeko zutondoetan. Mesanotxean, haien argazkia jarrita ere bete ezin daitekena. Utxune bat Gabon Zaharreko afariko mai inguruan. Naiz eta brindisa haien omenez egiten dugun urtero. Aitaren utxunea azkeneko klasiko txirrina jo eta ikastolako atea gure zain ez dagoenean. Eta amarena, urte egunea bere oparia besarkada batekin batera jaso ezin dugunean. Motxila astunagoa bihurtzen zaigu aita eta ama gabe pasatzen ditugun une bakoitzeko. Ausentzia horrek beltz bihurtzen ditu ostira garratxaldeak eta nemateko usaila ematen die larunba goizek. Milaka kilometro gainditzen ditugu aste bururo. Gure bizitza arriskuan jarriz, utxune hori orduz gutxi bare ere nolabait bete nahian. Gurasoekin egon nahi dugu, eta 80 minutu hilero ez da nahikoa. Konponbiderako gizarte zibilak duen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Estatuak eta gobernuak ez dira bakarrik mugitzen, denon bultzada beharrezkoa da hauek mugiarazteko. Denon konpromisoa da beharrezkoa, norbanakoena zein kolektiboena. Horretarako, jendarte aktiboa behar dugu. Adin guztietako pertsonak elkarlanean jarriz eta eskubideen defentsan lan eginez. Gaur hemen, beste behin, oinarrizko eskubideez ari gara. Larriki gaixo dauden presoek eta preso adinduek kalean behar dute. Urrunketarekin amaitu behar dugu.
presoak beraien etxetik gertuen dauden kartzeletara eraman behar dira. Baita gradu aldaketak eman ere, bergizarteratzean martxan jartzeko. Ez dugu bizi osorako kartzela zigorrik behar. Hori da gure helburua. Presoak etxera, euskal presoak Euskal Herrira. Espainiar gobernuak bere legediaz arroitz egiten du, baina sistematikoki urratzen du legedi hori. Horrek bere jarrera errepresibo eta gezurtia agerian uzten du. Frankismotik datozen jarrera ezkor eta itxi horiek ez ditugu onartzen. Ez ditugu behar. Aurrera egin nahi duen gizartea garelako eta ez iraganean bizi nahi duena. Noiz arte behar dugu hiltzatu lengora, noizko gaur eguna eta bizi denbora. Lehenaren jabe baina joateko gerora, justizia egia ere ineta lora, eta berriro ba ametxen ildora, jendea Bilbora, marea ilgora. Oh, dear.